Kaixo, egunon guztioi, oier, Zumarraga nauzue eta ongi etorri pantailan ikusten duzuen bezala Lezamako futbol instalakuntzetara hemen ETV honen gaur ikusgai izango baituzue gazten orezko mailako errege kopako final zortzirenak eta gainera pizgarri batekin pantailan ikusten baitiztuzue bai Alabes eta bai Atletik. Gaurkoan Euskal Derbi batez gozatzeko aukera izango duzue, minutu gutxi barru hasiko baita partida, 12etan hain zuzen, Lehoiak eta Babazorroak aurrez aurre gaurkoan, asteazken buru zuri honetan, etxe honetan, zuzenean ikusi ahalko duzue, esan bezala, errege kopako final zortziren partidua. Besterik gabe, orain Atletikeko 11ako errepasatzera pasako gara. Adrian Estebek diseinatu duen 11akoa bere gizonak hauetxek izango dira, batarekin ATP-an gaurkoan Tasio Juanena, biarekin Ruben Espartza, zortziarekin Inigo Sainz de Leziñana, 10 Daniel Narbarte, 11 Ilias Elbarraui, 14arekin kapitaina Urko Lizeaga, 17 Oian Encinas, 20 Cristian Inga, 21arekin Oier Kueba, 23 Xanti Oiartzabal, eta 24arekin Pablo Martínez, ordezko jokalariak, Urko Sainz, Mikel Urrastarazu, Alex Torres, Pablo Iturria, Manase Kiese, Aitor León, Adrián Álvarez, Asier Torres, Beñat Aramburu eta Unaix Goiogana. Alabesen aldiz, Ibran Frankok zuzendutako taldeak honako 11ako honekin zelairatuko da Lezamako zelai honetara. ATP-an Oier Mujika, biarekin Ander Carmona, 3 Aratz Muñoz, 4 Oian Vicente, 5 Luken Beobide, 6 Ander Muñoz, 8 Alberto Saez, Jarik Prat, 9arekin 10 Ugaitz Garoña, 11arekin Asier Alaba eta 27arekin Imanol Zamora, ordezko jokalariak, Jokin Fernández de Zainartu, 12 Bitor Galdos, Álvaro Caspe, Ander Ibáñez, Argoitz Francés, Raúl Pérez, Aitor Okinena, Mateo Albarracín, Pablo Prada eta Gabriel Vivian. Azken animo mezuak bi taldeen artean pantailaren ezker zelai honetan Alabes, eskuinan aldiz Atletik, errege kopa honetako partida ekiteriko prest. Gaur parez pare Gasteiztarrak eta Bilbotarrak, biak alabiak ligan egoera oso honean, eta, errege koparen aurrera egiteko, errege kopa honetako, final laurdenetako bilete horren bila. Sakea Alabesentzat izango da, sakea Gasteiztarrentzat, zuzenean baloia gora bialduko dute Atletiken area inguru horretara. Lehen lehiakor, baloi zuzena, baloia gora, Atletikeko 4 jokalari baloi horren bila. Ez dute zer moztu eta atzeraino iritsi zaio baloia Luken Beobideri. Ezkerrera jokatuz, Muñozekin, berriz ere Luken Beobideren diagonala kasu honetan Imanol Zamoraren bila. Lehen minutu honetan Alabesek badirudi argi dituela ideiak, badirudi dituela non dauden Atletiken ahulguneak, gutxi izan da ere, denboraldi aparta egiten ari dira, 10eko denboraldia egiten ari dira Bilbotarrak, eta seguraski gaur favorito kartela haiena izango da, etxean jokatuta gainera areta gehiago, eta Alabes ere denboraldi bikaina egiten ari da, eta ez nuke esango gaur Alabesak aurrera egitea sorpresa izango litzatekeela, baina bai, lorpen handia eta balentria handia Gasteiztarren partetik. Alabesek baloiarekin jarritzen du, atzetik oraingoan baloi atera nahian, ez, bi aldiz petxatu gabe, luze berriz ere Zamoraren bila. Azkenean hor baloia atzera bialdu duena Pablo Martínez izan da, luze berriz ere, Atletikek hor zelai erdi horretan baloia beste patxada batekin jokatzerik duen Oiartzabal, jokaldiaren oinarrian. Berriz ere Zamoraren bila, kontrol saiakera hori bularrarekin iese indio baloiak.
alboko sakea Ilias Arbauik. Luze jokatuko du zelai erdi inguru horretara. Eta azkenean hotz bai, baina goiz aparta irten da Lezaman, eguzkitsua. Eta gaur atletik zalentzat ere, bueno, menu oso-osoa dute. Goizean Orezko mailako errekopako partida hau, eta gero gabea arratsalde gau inguru horretan 9:00 Atletikek bere lehen taldeak Sporting de Portugalen aurka Txapeldunen ligako azken jardunaldian lehiatuko da. Jokoan, bueno, top 24 horretan sartzea, 24 onenen artean sartzea, San Mamesen bere eskudu irabaziz gero barruan egongo litzateke Ernesto Valverderen taldea. Baina lehenago, hementxe ikusten duzuen bezala, gazten Orezko mailako errekopa final 8 esan bezala Alaves eta Atleti, Euskal Derbia Lezaman, giro aparta, ia partida ere alako etxe izaten den. Tasio Juanenak luze ezkerrankarekin, bigarren baloia Gasteiztarrentzat, eskuinegal horretara inguratu nahian, baloiak oinetik ies egin dio Alaveseko erdilariari. Bizia izaten ari da zelai erdi horretan. Vicentek ezkerre galera Muñozek luze jokatu nahi, asuntan Ugaitz Garoñarekin, Atletiken presioa hona izan da, eta oinaren bizkarrera kilikiliak egin nahian Atletiken bizkar horretan, baina alboko sakea zuzenean kanpora joan da. Eraso saiakera, berriz ere alboko sakea, momentuz futbol gutxi, bigarren baloi asko, zere erdiko joko hori, Atletiki seguraski beste gidoi bat komeni zaio, kontuz Oier Kuebaren presioa eta egin zorrotzekin, piraina bat balitz bezala hor, Oian Vicenteren gana joan da presioan, aziztu bizian, azkenean arriskoak endu du Cristian Inga, hemen Atletikeko jokalari arriskutxenetako bat ezkerre galonetatik abiatuz, zeinen ondi bat bikoa kasu honetan Narbarterekin, baina bigarren baloi hori ere Atletiken jabetzako izango da. Narbarte banakako jokaldi egin nahian, ezkerre galetik barruantza sartu nahian, Zamoraren laguntza oso ona da, birretan petxatu gabe orain Jarik Praten bila, zuzenean aurrelariaren bila, moztu du Atletikek jokaldia, berriz ere baloia, Alavesentzat izango da. Hor ikusi ditugu ezkar egal honetan berriz ere Cristian Inga, Narbarte, Oier Kueba, horre Atletikeko jokalari arriskutsuenak seguraski. Alavesek hain zuzen, bueno, konexio horiek kortozirkuitatzen saiatu beharko da. Bestela akabo kalitate handiko jokalariak zelai erdian, baita Cristian Inga, jokalari oso esplosiboa, abiadura handikoa, zeinen ongi baloisakon hori Oier Kuebaren bila. Oier Kueba ez da ulertu Oiartzabalekin, pasea zuzenean kanpora, ateko sakea Alavesentzat. Eta Lezamako armailak kolore hartzen, zale desente inguratu dira, ikusmina sortu partida honek, errekopako partida honek. Esan bezala goizean Lezaman, azteiko jokalariak ikusiz, eta gero gauean San Mamesera partidu Txapeldunen ligako partidu handi horretaz gozatzeko. Baloia Atletikena, alboko sakea Alavesek momentuz luze jokatzen, oso zuzen, Jarik Praten eta Zamoraren bila baloi luze horietan, momentuz etekin gutxi ateratzen baloi horiei. Baina bueno, metroak irabazteko beste modua da, orain ere egin bezala luze jokatu, Atletikek arrisku aldendu, eta alboko sakea
Ander Karbonak aterako du. Atzera Beobiderekin. Beobidek zuzenean Aratz Muñozen gana. Aratz Muñozen pasea aurreraka Garoñaren bila. Garoña hor nastu eginda. Zeinen ongi. Beti bezala Inigo Sainz dele zinana. Sua itzali nahian, baina kontuz aletikek toki arriskutsuan galdu baitu baloia kontra erasoan. Alabes ies egin dio baloiaren azken ikutu horrek. Azkenean baloia aldendu. Aldetikeko aurrelaria Oier Kueba erasotzeko aukera honean zegoen, baina jokozkapo zegoen Marrazainak. Bandera altxadu, berriz ere baloia Alabesentzat. Alabes, Atletiken zelaian egokitu nahian, orain ondo Unaxo Oiartzabalen laguntza ona da, baina berriz ere tokitxarrean galdu du baloia. Aratz Muñoz aurreraka eginez indartxu ezkerrarekin. Banakako jokaldia egin nahian, tunela egin nahian hankazpitik baloia peigaron nahian. Unaxo Oiartzabale kalitate handiarekin atera du baloia. Falta egin behar izan du Alabeseko jokalariak. Falta egin eta berriz ere jokalari bakoitzak bere lekua berreskura dezan. Baloia lehenengo aldiz izango nuke, Atletikentzat izango da. Atzetik jokoa eraikitzen hasteko. Luze, Ander Karmonaren utxa, bizkarretik Ilias Elarraui dator. Pasea sakonean, Narbarteren bila iritsi egingo da, iritsi egingo da, paseatzera, Oier Kuebaren buruka da, oso behartuta, baina bakarrik. Ahozuloan, porteriaren ahozuloan, area txiki horretan, zeinen ongi idatu duen baloia Ilias Elarrauik, pasea sakona aparta izan da. Daniel Narbarteren posizioraino, barruti jokatzen ari da kasu honetan Narbarte, bizkarra oso errez irabazi dio kasu honetan Lizeagari ez, Oian Bizenteri eta ezkerrarekin egindako pase hori ona zenba, baina indartxu egeagian ustekabean harrapatu du Oier Kueba berak eta oso behartuta bere buruka da, gora joan da. Oier Kueba jada nek bai dituela letagin zorrotzak, sekulako errestasuna da gol egiteko aurrelari oinatiarrak. 10 gol daramatza ligan, eta erregekopan ere gol gosez. Zeinen ongi orain Atletikeken jokaldia, baloia atzetik atera nahian Oier Kuebaren pasea barrura, Danen Narbarteretan, Danen Narbarte kiskin egin dio, bakarri dago horrean, gol Atletiken gola, gol Xanti Oiartzabal Baionarra, ze jokaldi puska egin duen Atletikek. Inolako presari gabe atzetik baloia lehen ukituan ateraz, Alabeseko atzelariak ez dira presio horretara iritsi, eta espazioa ikusi dutenuan birritan pentsatu gabe ziztu bizian ekin diote. Oier Kuebaren pasea txapelak entzeko modukoa da, jokaldi individuala area barruan, paseatzera eta Xanti Oiartzabalek urdurik jarri gabe nola egin dion iskin eta bere jaurtik eta ezkerrarekin Oier Mujikak ezin izan du ezertxo egin. Aurretik Oier Kuebak abisatu du, oraingoan ez dute barkatu Lehoiek, bat eta huts Atletikek bat. Alabesek huts, Erregekopako final zortziretan Lehoiak aurretik jarri dira markagailuan 10. minutu honetan, gol aparta Xanti Oiartzabal Lapurtarrarena. Ze jokaldia egin duten Atletikeko jokalariek. Behin eta berriz ikusteko eta futbol akademietan, behin eta berriz erakusteko jokaldia, ez? Nolako patxadarekin, nolako urduri jarri gabe, nola, onartu duten Alabesen presio hori, ez onartu bakarrik baizik eta behin onartuta rolo horretatik nola atera duten baloia, eta gol bikaina egin dute. Orain Alabesen erantzuna kontu zaldaratzaiarik Prati ezkerrarekin, azkenan Lizeagak urrundu du arriskua. Alabesen erantzuna segidan dator, ze partida ikusten ari garen hemen ETV honen, ETVren plataforma digital berri honetan. Partida eroxa marrasidan, lehen kolpea Atletikena izan da, baina Alabesen erantzun saiakera segidan iritsi da. Aldaratzea ere area barruan erori zaie, baina ez dute asmatu jaurtiketarekin. Partidu polita, Zaztu ligan lehenengoa bigarrenaren aurka. Taz,
punta-puntako partida ikusteko moduan gaude, azken buruzuri goiz honetan. Eta esango nuke bi taldientzat partida oso garrantzitsua dela, ez? Bi taldeak ligan egoera oso onean daude. Eta Erregekopan askotan balio izaten du, bueno, minutu gutxien dituzten jokalari aukerak emateko, baina kasu honetan bi hamaikakoak ikusiz gero, jokalari garrantzitsuenak zeleratu dituzte bai Adrian Estevek eta bai Iban Frankok, eta horrek esan nahi du, bueno, bi taldeak partidaren bila zeleratuko dira lehen unetik, eta ala ikusten ari gara berdegunean. Datu kurioso bat ere badago, aurrekari bat, Atletikek aurten partida bakarra galdu du, eta bi berdindu ditu, Kopa eta Liga aintzat izan da, eta berdinketa horietako bat Alavesen aurka izan zen, Ibaian kasu honetan, Jose Luis Konpainonen. Hortaz, Gasteiztarrek ere badakite zer den Atletiki puntuak ostea, punturen bat urratzea. Urketa oso parekatua momentuz, bat eta huts Atleti aurretik. Xanti Oyarzabalen golari esker, Lehoiak aurretik dira bat eta huts. Ilusio berezia pizten duen txapelketa, ezbairik gabe. Eta erronka ederrarekin dute bai Alavesek eta bai Atletikek. Eutarrak kamiseta zuri-gorri horekin, Alaveseko jokalaria Gasteiztarrak txuri urdinez. Asier Ugalde lehen aipatzea aztu zait, baina Asier Ugalde izango da neurketa zuzentzeaz arduratzen ari den epailea. Eta 10 minutu jada igarota, orain Alaves baloia atzetik atera nahian, neurketa ordu laurdenera iristekotan. Eta plan ederra gaur Lezamara begira nolako kolorea duten armailak, bete-bete eginda. Eta asteazken goiza pasatzeko, hemen pantailaren alboan, plan bikaina, ETV honen esan bezala. Asteburutako partidak eskainiz gain, gaur Gazteen orezko mailako Erregekopa ere bai, Cristian Inga sakonean baloia, narrateren bila, erdirak eta atzera dator, bigarren zutoin horretan agertu da berriz ere Unai Oyarzabal, lehen gogolegilea Unai Oyarzabal, baloiarekin area inguru horretan, Oian Encinasen erdirak eta edo jaurtik eta saiakera ez dakigu oso argi zer egin nahi izan duen, baina barkamenak eskatzen dizkio taldekideari, hortaz pase saiakera bat izango zen, kanpora joan da, baina berriz ere Atletik Alavesen area inguru horretan, Garru ikusten da orain Atletiken struktura zein den, bi gizone aurreratuenak Oiar Kueba eta Daniel Narbarte, presioaren lehen lerro horretan, Oldarkor Atleti, kontuz Oiar Mujikari luze xamar joan baitzaio kontrol hori, baina ongi atera du. Orain Alavesek luze jokatzeko aukera du, luzegi kasunerako Lizagaren hutsa, baina berak egindako hutsa azkenean konpontzeko gai izan da, aldaratzen saiakera hori ere ez da batera izan, azkenean lehenengoan ez, bigarrenean bai, arrisku aldendu du eta alboko esakean Alavesen alde, beste behin, nola erakartzen duten Bilbotarren presioa gero luze jokatzeko, berriz ere Alaves, Garoñaren erdirak eta area inguru horretara, Alaveseko aurrelariak ondo babestuta zeuden Atletiko defendatzaileen partetik. Da baloi hori irten eginda, bai adierazi du Asier Ugalde epaileak. Ruben Espartzak aterako du, atzean Urko Lizeagaren laguntza duka, Urko Lizeaga kapitainaren laguntza du. Atletik Alavesek bere presio lerroak igoaz. Este alboko sake bat izango da. Azken jokaldi horretan Sierra Alabaren abiadura bilatu nahi izan dute ezker galonetatik. Lehen zati honetako hasierako jokaldietan eskuine galon hau bilatu dute gehiago, Imanu Zamorarekin, baina ezker galean ere Sierra Alabaren abiadura mehatxu garrantzitsua izan beharko litzateke Atletikentzat. Kontuz orain presioan datorrena Alaves delako, begiran oraino irten behar izan den Ander Carbona,
Larbauriren pase saiakera ondo oztopatu du, baina baloia bilbotarrentzat izaten jarraituko du. Alboko sakea, Kristianingarentzat. Kristianinga ezaztu. Kontuz geroxiago komentatuko izuet, Ander Narbarte baldima dator, Daniel Narbarte, zeinen ongi oraingo honetan. Luken behobidea azken momentuan, sua itzaliz, erratzarekin pasada Daniel Narbarte area barrura antza zijoelako eta azken unean bere lasterkaldia nola oztopatu duen, nola sartu duen oina atzetik, arriskuak hartuz, penalti area inguru horretan gertu baitzegoen, eta azkenean kornerra izango da. Daniel Narbarte min handia egiten, barrutik jokatzen gaurkoan, eta Alaveseko atzelariek ez dakite nola gelditu. Kornerra lehen zutoinera, ondo alden dute arriskua eta kontraeraso aukera egon daiteke Alavesentzat. Luze jokatuko dute Zamoraren bila pasea ona da, baina alderatzea ere bai, Iliasek buruarekin moztu du kontraerasori, berriz ere dator Zamora eskuina balonetatik, aurrean Kristianinga, Zamora jarritzen du baloiarekin, baloia itxatxi eta lehen zutoinera erdirak eta kasu honetan Jarik Praten jaurtik eta saiakera kanpora, hau ere oso behartuta, baina ze jokaldia egin du Imanol Zamorak, Atletiken aldeko korner batetik iritsi da kontraerasoa, luze jokatu dute Zamoraren bila, eta Ilias eta Kristianingaren artean ere ez dute gelditzerik izan. Imanol Zamora azkenean oin okerrenarekin erdiratu du eskuinarekin, erdiraketa erona izan da, Jarik Pratek ere bere tokia ondo bilatu du, baina oso behartuta jaurtik eta Tasio Joanenak ez ditu oraindik eskularruak zikindu. Kristianinga dator orain, beste eraso bat ezkerregaletik, barrutik Iliasela utza du erdirak eta ondo iritsi da orain honetan. Oian Vicente azken unean, erdirak eta hori mozteko, baina berriz ere, Ilias, Kristianinga, Daniel Narbarte agertzen direnean, eta triangelu horiek osatzen dituztenean hiru jokalari horien artean, arriskua bermatuta dago Alavesen area inguru horretan. Kristiak ingak barrurantza egiteko aukera ere bazuen, nahiago izan du pasamatea, erdirak eta bigarren zutoinera bularrarekin errematatu du, penalti eske ere Atletikeko jokalariak uste dute Inigo Sainz de Leziñana bera izan dela bularrarekin errematatu duena, bigarren zutoinetan posizio irabazita zeukan erdirak eta segulako goxoki bazen, baina ez du asmatzerik izan. Kontuz, Oianen Zinasen presiona baita, baina Alavesek zeinen ongi atera duen baloia beste behin, Zamora dator, aurrean Ilias du, Zamoraren erdirak eta eskuinaren karekin, Jarik Praten beste abisu bat, ez da lehenengoa, ez da bigarrena ere, jada hirugarren abisua da izan da honako hau, min egiten Alaves, metroak aurretik dituenean, Imanol Zamorarekin gehien bat, kontraerasora irtetzeko abilezia handia duen taldea da hau, eta 20. minutura iritsi garenean Alavesek, jada merituak egiten, gol bat egiteko, eta Tasio Joanenaren porteria horretan inguratuz, erdirak eta kornerrean lehen zutoinean ondo aldendu dute arriskua, bigarren baloia berriz ere Garoñarentzat izango da, kontrolak ihes egin dio, aldaratzea zuzenean, Alavesen atezainarentzat, Oier Mujekarentzat, luze jokatu Ander Carmonaren bila, azkenean Jarik Pratek ondo baloruarekin, baina jokoz kanpo zegoen, urreratu da zegoen, eta Marrazainak ala adierazi du, baloia berriz ere Atletikentzat. Biru abisu serio eman ditu da Alavesek, ez atera beste jaurtiketa bat egin du, baina Jarik Prate area inguru horretan, ondo mugitzen ari da, bere espazioak bilatuz, eta gehien bat Manuel Zamoraren asistentzia horiek probestu nahian. Atletik orain. Pablo Martínez. Joko atzetik erekin nahian, zeinen ongi bat bi hiru egaleraino, Iliasek tunelaren egin nahi izan dio
Kasu honetan Ander Muñozi, ondo iritsi da euskarri moduan dabilen erdilaria. Alboko sakea berriz. Atletikena da. Cristian Inga bakar-bakarri da, bularrez baloia jetxi. Ondo, azeindartxua, ez dago lurrera botatzeko modurik. Iskin egin handio Carmonari, haze jokaldi individuala orpoarekin. Aurreraka nahi izan du kontuz aldaratzea txarra baita. Baloiak hor jarraitzen du, bizir jarraitzen du tokitxarrean. Garoñak orain alden du Zamoraren bila. Zamorak baloi hori gorputzarekin babestu nahian. Ondo egin du, aurrean bi jokalari ditu. Carmonarekin atzera jokatu. Eta Cristian Inga berriz ere iritsi da presioan. Baina Cristian Ingaren barrenak eta saiakera hori zer izan da? Jokalari gutxi etortzen zaizkit burura horrelako, bueno, eslalomak egiteko gai izan direnak. Eta Cristian Ingak saiatu da, Carmona aurrean zuela eta ondo irten zaio, ez bakarrik saiatu baizik eta ondo irten zaio. Cristian Inga ezaztu 17 urteko Espainiako deialdian izan dela orain gutxi. Italiaren aurka La Rosasen jokatutako partidan asteburuan eta bat eta hutseko gola berak egin zuela Cristian Ingak. Ze demoraldia egiten ari den. Zalantzarik gabe esango nuke Atletiken estrukturan, Atletiken zuzendaritzak gorriz markatutako jokalaria izango dela. Nabari zailako baduela potentziala, ez dakit noraino iritsiko den, baina Atletiken izarretako bat, Alabes dator, Carmonaren erdiraketa azken unean iritsi da horre Lizeaga, baina eskuina balonetatik mine ginez, Alabes presioan, joetake, ze guda hor, zelai erdi horretan. Ander Muñoz, Saez eta Garoña horre, zelai erdi horretan Alabes. Zamora berriz ere, Zamorak zer egin gote du? Abiaduran Ilias atzean utzi nahi izan du. Ez dago faltarik Zamoranen barrerak eta Iliasek bere burua lurrera bota du falta eske. Hasiera batean bazirudien Manol Zamoraren barrenak eta horretan azken ukitua Luzexia marjoantza jola eta ez duela horremesteko abiadura baloi horretara iristeko. Ilias Arbauik posizioa irabazita zeukan, baina falta eske geratu da. Asier Ugaldek ez du ezertxo ere adirazi eta aukera hona zuen, beste erdirak eta hon bai hartzeko. Alabes, luze jokatuz, Garoñak izterrarekin jeitsi nahi izan du baloi hori. Orain bai, falta Inigo Sainz de Lezinanari egin diotena. Atletikek motzean aterako du falta hori. Zuzenean Oiartzabalen egal horretara. Pablo Martínezek Rui Ezkerrera, Cristian Inga marrari itxatxi da. Narbateren laguntza du aurretik, nahiago du banakako jokaldia egin. Zein erresuan zaion Carmonari, Iliasen laguntza zuen atzean, baina nahiago izan du jokaldi individuala egin. Orain Daniel Narbarteare barruan, orpoarekin, Cristian Ingarekin, Alabeseko jokalariak jokozkanpoa eskatzen zuten. Enuke esango Angel honetatik jokozkanporik zegoenik, baina Daniel Narbarte eta Cristian Inga biurrikeriak eginez area inguruan, zeinen errestasunarekin utzi duen atzean Cristian Ingak, aurrean zuen Ander Carmona, eta gero Daniel Narbarteko orpoarekin bazirudien lepoan dituela begiak, nola ikusi ote du pase hori. Bibe Sogora, erdirak eta lehen zutoiera, segelditu amujikak, bigarrez baloia geritu detekea zuloan, ez dago ezertxo bai falta dirazi du azkenean. Asier Ugalde, epaileak orain ere geldikako jokaldian mine ginez Atletik, aurreko kornerrean Inigo Sainz de Lezinana izan da, errematea egin duen jokalaria orain honetan lezutoinean jarri dute baloi hori, indartxu, tentsio handiko erdiraketa izan da, eta burukada horri gelditu bikaina emaitz, erantzun bikaina eman dio Oier Mujika atezainak.
Alabes! Eskuin egal honetatik minegin nahian, Ilias ondo defentsan, baina bigarren baloia berriz ere Alabesentzat. Saez dator, Saezen erdirek eta azpiazpitik. Anel Narbartek berreskuratu du baloia. Hau ere, oraindik iurrikeriak eginez, falta eske. Der Carbona izan da horre, falta egin duena. Eta Atletikek behin jokoa erekitzeko aukera izango du atzetik. Oian Encinas hor, bi atzelarien artean baloiari beste dinamismo bat, beste abiadura bat eman nahian. Hortxe, Oian Encinas buru altxata, ia zer laguntza eskaintzen dizkien aurreko jogalariek. Berriz ere Cristian Ingaren bila, Cristian Ingak berriz ere aurreraka, honek ez du birritan pentsatzen. Baloia badirudi Cristian Inganena heltzen denean, Atletikek argi duela, hortik min egin lezakela, beste behin orain Daniel Narbartek Ingarentzat, Ingare barruan zer egin gote du, barrurantza egin nahian, Adeseko jokalarien laguntzak iritsi dira. Oian Encinanentzat bigarren baloia, baina tokitxarrean galdu du, kontuz Alabesen kontrara sosaiakera. Falta adierazi du Oian Encinasek egina, egin beharra zeukan, tokitxarrean galdu du baloia, bera da azken euskarri hori. Eta Ugaitze Garoña kontraerasoan zetorrela, bere burua lurrera bota du. Eta baloia berriz Alabesena izango da, lehen txarteloria Oian Encinasentzat. Alabes luze jokatuz, diagonala zuzenean Alabaren bila, lepoarekin ukitu du Jarik Pratek, jaso du bigarren baloi hori. Sierra Alaba aurrerak egin nahian, Unaxo Oiartzabalen, Xanti Oiartzabalen laguntza du, baina atzean uste lortu du erdirak eta ator, Ander Carmona ez da iritsi, pasa eginda zetorren erdirak eta hori. Uken beho bide, nastu eginda orain bai, luzegi jokatu du gauzanerako. Atletikek aurretik jarraitzen du markagailuan, ez da partidua oso orekatua izaten ari den. Alabes luze eta azkar jokatuz, bere aurrelarien bila. Atletik aldiz atzetik beste patxada batekin jokoa eraikin nahian, bi estiloen arteko talka ere ikusten ari gara, kasu honetan. Atletikek egia esan ez du aurkezpen handirik behar, Adrian Esteve entrenatzailearen eskutik azten horrezko mailako lider sendoa da aurten ere bai. 17 jardunalditan orain arte jokatu dago 17 jardunalditan, 14 garaipen, bi berdinketa eta porrot bakarra pilatu dituzte. Eta markagailuek ere, argi uzten dute, argi hitz egiten dute. Ze markagailu hauek erreparatuta, 53 gol sartu dituzte denboraldi osoan zehar, eta soilik 11 jaso. 53 egin eta 11 jaso. Hortaz, batez beste aterata, 3 gol batez beste sartzen dituzte partiduro. Matematiketan ni enaiz onena, ni letretakoa bai naiz, baina hori, bai, 3 gol inkuru batez bestean partiduro. Hau da, ligan gehien sartzen dituen, gol gehien sartzen dituen taldea da. Eta gainera gutxien jasotzen dituena. Hortaz, sailkaperan lehen postuan dira 44 punturekin. Eta bigarrena, hain zuzen Alabes, gaurko beraien aurkaria 10 puntu ateratzen dizkie Atletikek Alabesi. Eta azken boladan ere, azken boladan eta denboraldi osoan, oso sendo Atletik, Azken 5 partidetan 4 garaipen eta berdinketa bakarra, eta joan zen asteburuan utxeta bat. Asteburu honetan utxeta bat irabazizion Antigokori etxetik kanpo, eta errege kopako finale 16renetan, gaur final 8renak dira. Uka Murziari bita bat irabazizion, Inka eta Lizeagaren golekin, azken minutuan sartu zuen Lizeagak penaltia. Eta pasaden edizioan Atletikek
Bartzelonak kanporatu zuen final laurdenetan. Eta, bueno, oroar bai erasoan eta bai defentsan, talde oso orekatua, oso kompletoa. Erasoan adibidez, esan ditugu, Oier Kueba, baina gaur Unais Goiogan adibidez aulkian da Inga bera, Asier Torres ere aulkian. Baina, bueno, da punta-puntako jokalariak eta diferentziak markatzen dituztenak. Eta ziur naiz kopa aurten ere begiziota izango duela. Eta bueno, esan behar da ere bai, Liga eta Kopa Zarago nazioartean ere lehiatzen ari dela UEFA Youth League taldearekin. Kontuz, Zamora datorrela. Erosiago komentatuko dugu erdiraketa saiakera, enegarren erdiraketa saiakera Imanol Zamorarena. Ze buru usteak sortzen ari den, eta komentatzen genbiltzen nola Atletikek, bueno, Liga eta Kopan egiten ari dena ze haratago, nazioartean ere erakustaldia egiten ari dela, UEFA Youth Leagueen. Gaur hemen ikusten ari zareten jokalari batzuen parte hartzearekin, nasketa bat dute, ezta? Bai orezko mailako jokalariekin eta bai Baskonian lehiatzen ari diren jokalariarekin. Baskonia kasu honetan bigarren federazio mailan dagoen taldea da, baina beti ere jokalariek adintarte hori baldin badute bertan lehiatzen ari dira, eta bueno, azken finean Arsenal, Dortmund, Karabak, Newcastle mendean hartuta, eta adibidez, Slavia Pragaren eta PSG-ren aurka ere berdinketak erdietsita. Eta hori esan bezala bat, talde honetako jokalari askok, Baskoniarekin eta Bilbao Atletikekin ere minutuak jokatu dituzte. Hau da, Atletikein bigarren eta hirugarren taldearekin senior mailan. Eta, bueno, Lezama bera punta-puntako aztegia izan da, datu hauek, bueno, urtero errepikatzen diren zerbait da. Zalferrik iaz, ligako txapelketa irabazi zuten erraz, alde handiarekin, eta azken 6 edizioak irabazi dituzte jarraian, eta, bueno, datu horiek agerian uzten dute Lezaman aztegiarekin egiten den lana, ez? Askotan bere filosofiak bultzatuta bai, baina hala ere, hala eta guztiz ere, nola zenbat balia bideratzen dituzten futbol formakuntzara, eta berai eta lan horren fruituak jasotzen ari dira zalantzari gabe. Eta gaur frutu horiez gozatzeko aukera dugu. Kontuz Alabaren barrenaketa saiakera, ondo Lizeagaren laguntza, atzean utzi baizuen Alabak berak Ruben Espartza, Atletikeko eskuinagaleko atzelaria. Alabes suspertzen ari da, azken minutuetan esango nuke Atletikeken areara arriskuarekin hurbiltzen ari dela erdiraketa. Lizeaga oraingo honetan Pablo Martinezen aldaratzea ez da bat ere izan eskuinarekin, azkenean Iliasek usatu du arriskua 35. Minutuan Lezaman. Orain Atleti sufritzen jokalari denak bere zelaian sartuta eta Alabes estutzen aldiz. Babazorroak orain baloiaren jabetzarekin egin dira. Baloi alde batetik bestera azkar mugituz. Egaletatik erasotuz gehien bat, erdiraketa asko, orain erdiraketa kaskarra izan da, baina aldaratzea ere Ilias Elarbauiren aldaratzea ez da hona izan. Eta kornera Alabesentzat Ilias orain aipatzen dudala, hau ere, bueno, herritartasun marokiarra duen jokalaria. Eta iaz, uste dut, 17 urteko Afrikako kopa irabazi zuela Marokorekin. Eta hementxe da. Zalantzari gabe, bueno, Atletiken ezkerre galo horretanko nagusia. Eta ari da, erabate egonkortuta posizio horretan, azken aldaratzea ez da hona izan. Baina partidu bikaina egiten Alabesen kornerra datorrenean, mugimenduak are barruan, erdirak eta bigarren zutoinena Carmonaren bila. Itxita korner hori. Baina kanpora joan da zuzenean inok ikutu gabe, alboko esakea, ateko esakea barkatu, Tasio Juanenak. Atletiko jokolariak zabal eginda, motzean jokatzeko asmoarekin. Pablo Martinezen motzean jokitu atezainarekin. Hala esen presio dator. Ondo buruarekin ikutu du kasu hontan
Ander Muñozek, Euskarriak, baina Atletikek hor Unai Xabiarzabal nahastu eginda eta pasean dator Jarik Prat zeinen ongi bizkarrez jokatuz. Alde abeseko jokalari askoaren inguru horretan aurkitzeko aukera du, Joian Pablo Martínezek arrisko alden du, Adener Carmona, Jarik Praten txilena saiakera! Alabes benetan arriskuarekin gerturatzen area inguru horretan bai baloiarekin eta bai baloi gabe lanak ondo eginez, baloiarekin, zentzu handiarekin albo batera eta bestera baloia mugitzen eta erdirak eta ona jarriz, eta Atletiken presiora ondo iristen, baloi asko berreskuratuz Atletiken porteria inguru horretan, eta oraingo honetan ere arrisku ala iritsi da Jarik Praten txilena saiakera. Ez da golik iritsi, baina Alabesek abisatzen ari da, orain Daniel Arbarte nahiago du baloia oinarekin gelditu, Oier Kueba azken minututan ez dugu izena aipatu, seinale txarra Atletik entzat, baina orain bai, Alabes baloiaren atzetik, baina ez du osterik lortzen, zeinen jokaldi hona Delezinanak, Inigo Sainz Delezinanak, herriz ere Ruben Espartzarekin, honek berriz aretzera Inigo Sainz Delezinaren entzat, bi jokalarien arteko jokaldia egin nahian, Unai Xanti Bertzabalen laguntza du, Barnerak eta baloia kies egin dio, ateko sakea berriz ere, Alabesen alde. Azken minutuetan Atletiken, lehen erasoko jokaldia, minutu dexentetan baloiaren atzetik ibili dira, baina egia esan, are inguru horretara iristen diren bakoitzean, sentsazio arriskua nabaria dela, Unai Garoña hor, zelai erdian, zeinen partidu ona egiten ari da den. Asier Alabaren ukitua eta Barnerak eta haren inguru esartuko da ezkerrega hankarekin erdirak eta beste behin Jarik Praten bila, lehen zutoinera egindu mugimendua, bertan jaso du baloia oso behartuta. Jaurtik eta egindu lehen ukituan, baina gora joan zaio Asier Alaba eta Imanol Zamora bi suziri dira, eta gero Jarik Prat baloi guztien bila joaten den aurrelaria, borrokalaria, baina teknikoa ere bai, area barruan oso ondo mugitzen dena, bere espazioa non dagoen bakiena, eta baloi mordoska bat ukitzen ari da area inguru horretan, oraindik atera jaurtiketarik ez, baina arriskuarekin. Kontuz orain, Araz Muñozek jokoaren orantza aldatu du, Ilias Arbauik, buruarekin baloia kanpora. Berrogeigarren minutuan gaudenean lehen zatira amaitzeko 5 minutu eskas eta luzapena, kontuz baloi hori alboko sakea zuzenean arearen bihotzera bialdu dute. Arriskutsua zen ba, orain eta Xio Juanenak lehenengoz luze jokatuko du Cristian Ingaren abiaduraren bila, baina ez da iritsi. Daniel Arbarte orain baloi eske, bere posizioa atzeratuz. Orain toki arriskutsuan galdu du baloia. Imanol Zamora partidu puska egiten ari da, baina orain oso bakarri zegoen eta nahastu egin da, baloia berriz dela Atletik entzat. Sierra Lava ezkerrega honetan banakako jokaldi egin nahian, baloi ukitu atzera, erdirak eta saiakera etzen txarra, baina Jarik Pratekin ez da ondo ulertu. Alabes azken minutu hauetan, eta esango nuke, ezati honetan, ezati hau oso partidu parekatu izaten ari dela, Atletikek arrisku aukera garbienak izan dituela, baina kuantitatiboan Alabes gehiago gerturatzen ari dela, kualitatiboan
aukeren kalitateari dagokienez, Athletikenak argiagoa, kontuz orain datorrelako Ilias, eskerra honetatik barrurantza egin nahian, ez da Athletikeko erdilariekin ulertu. Oian Enzinasek buruz, Cristian Ingarentzat, Cristian Ingarak eskerrez, Iñigo Sainz de Lezinanarentzat, orain berriz ere Ilias, Athletikek erasoa eraiki nahian eskerra honetatik, bat biko bikaina, zelai erdira jaurtik eta Daniel Narbartek, areaz kanpotik egindako jaurtik eta saiakera, ez zeukane nahikoa indar, baina ondo bideratu du jaurtik eta hori, azkenean Oier Mujikaren eskularruetara zuzenean, Luze Alabesek, Jarik Prat aurrelari borrokalariaren bila, ze borroka izaten ari diren, Jarik Prat eta bere aurrean Lizeaga eta Pablo Martínez, lehiastua izaten ari da, aurrelaria eta atzelarien arteko borroka klasikoa, aurrelaria bizkarrez, eta atzelariak, aurrelaria eroso egonez dadin bultzaka, falta dirazi du Asier Ugalde epaileak zuzenean lapikoan jarriko du baloi Alabesek, ala dirudi jokalarien kokalekuari erreparatuz gero, jokalari bakarra gelditzen baita hor haren guruan motzen jokatuko dute Asier Alabaren erdiraketa luzea Tasio Juarenaren eskuetara zuzenean, baloi oso frontala zen, oso vertikala, Alabeseko inorkeztu baloi hori ukitu eta Tasio berak erasoa martxan jarri du, Athletik dator zelai erdian, Iñigo Sainz de Leziñanak eskuina galera, Ruben Espartzak berriz ere atzera, Xanti Oiartzabal goleatzailearen laguntza du hor, barruentza jokatu, zeinen mugimendu pila hor Athletikeko zelai erdian jokatzen duten jokalarien partetik, baloiaren aurretik sekulako mugikortasuna duten jokalariak dira, 3 laurdenetan jokatzen duten jokalari horiek, eta kontuz, orain Muñoz, kasu hontan lurrera bota baita Aratz Muñoz, ez dakigu aldaketa eskatuko duen, baina badirudi arazo fisikoak dituela, minutu eskas bat falta delako atsedenaldira iristeko. Aratz Muñoz ezkerregaleko defentsa, lurrera bota da, ez dirudi kolpe bat izan denik, baizik eta arazo muskularren bat edo. Eta Alabeseko osasun zerbitzuak, Alabeseko fisioterapeutak, aitaren batean salto egin dute berdegunera. Aratz Muñoz mina hartuta, egia esan gaur ez zeukan lan erraxa, Xanti Oiartzabal baitzuen aurrean, eta ez Xanti Oiartzabal bakarrik baizik, eta nola behin eta berriz Espartza nola inguratzen iristen den are inguru horretara, edo Iñigo Sainz de Leziñana bera, Oian Enzinasek ere, makina bat diagonal sartu ditu eskuine galorren bila, lan desente izaten ari da Aratz Muñoz, baina egiari zor, lehen zati ona egiten ari da Alabes, arlo defentsiboan eta baita ofentsiboan ere, zergatik ez? Partida oso parekatua bat eta huts, ja da 45 minutua beteta, Aratz Muñozek mina hartuta jarraitzen du, txaloak hemen lezaman, ia berreskuratze duen, edo ia Iban Frankok aldaketarik egiten duen, seguraski, markagailura begiratuta, atsedenaldira itxarango du, eta horrela aldaketen leio bat gorde dezake bigarren zatirako, bestela alferrikan xautu dezakezu leio bat gehiago. Alabes jokalari bat gutxiagorekin, Atleti erasoan, Cristian Inga, Ander Carmona duatzean, ez dago modurik bera gelditzeko, orain barruran getzagin nahian, lau jokalaritu inguruan Cristian Inga berak, Alabeseko jokalarien laguntzakor, etengabe, Daniel Narbartearen guruan, Daniel Narbarte, jokaldi individuala egin nahi, kanporantza, barrurantza, noraka, azkenean baloia galdu du, baina Oian Enzinasek berreskuratu du, beste ere Cristian Ingaren kontrola luze,
Alabesek baloia kanpora eta Arnasa hartuko dute. Jokalari bat gutxiagoarekin defendatzen ari baitira, lau bateko eskema horrekin. Ez dirudi Aratz Muñozek jarraitzeko aukerarik izango duen, horrik ikusten duzue porteria atzean. Fisioaren laguntzarekin aldagelatara bidean eta seguraski Alabesen aldaketa hortik iritsiko da bigarren zati honen bila. Jarik Prat Bizkarrez, zeinen ongi mugitzen den Lukas Boyeren antza hartzen dio. Lukas Boye, Alabeseko lehen taldeko aurrelariaren antza. Bizkarrez baloiak mantentzen badakien jokalaria, mugikortasun handiarekin. Denbora gutxi, espazio gutxi behar duela atera begiratzeko. Eta iritsi da orain gontan atxeden aldiaren unea Xerrualdek ala adierazita. Azkenean Aratz Muñozen lesioaren gatik pixka bat luzatu zaigu hemen Lezaman gazten orezko mailako errege kopa. Momentuz final 8 hauetan Alabese Atletikek bat, Alabesek huts, ez urrutira joan. Egitaren batean bueltan bai gaude bigarren zati honetaz gozatzeko. Ikusi arte, agur!
Kaixo, eguerdion berriz ere Lezamatik, bigarren zati honek zer ematen digune kontatzeko hemen zuzenean ETV honetik. Da bai Alabeseko jokalariak, bai Atletikeko jokalariak berdegunean ditugu. Ez hoztik geratzeko azken beroketa ariketak eginez, bigarren 45 minutu hauei aurre egiteko, behar den bezala aurre egiteko gogoratu. Aldetik bat eta huts aurrean dela markagailuan Oyartzabalek, Xanti Oyartzabalek egindako gol apartari esker. Lehen zatieko azken minutuetan Aratze Muñozen lesioaren inguruan jakin dugu, ezin izan du berdegunean jarraitu, eta uste dut Argoitz Frances 16 zenbakiarekin izango dela bere ordez zeleratuko duen jokaldia. Eta Atletiken ere momentuz aldaketarik ez, 11 gizon berdinek jarraituko dute bigarren zati honeki aurre egiteko. Kasu honetan Atletikek jarriko du baloia jokoan. Lehen zati parekatu izan da, agian Atletikek izan ditu aukerarik garbienak, 2 aukera garbi izan ditu bigarren egiteko, baina kuantitatiboan agian Alabes izan da Atletiken area inguru horretara gehien gerturatu den taldea. Ez dut asmatu, Jarik Pratek ez du atera begira asmatu, hortaz markagailuak bat eta huts Atletiken arte. Bigarren zatia da martxan dagoenean, hori ikusten dugu da pantailaren ezkerraldi honetan Argoitz Frances bere lehen jokaldia eginez. Aratze Muñozek lan mordoxka bat egin behar izan du, maila defentsiboan gehien bat, arlo defentsiboan. Ikusiko dugu Argoitz Francesen maila nolakoa den, hemen ezker hegal honetatik. Aurrean Asier Alaba izan du, lehen zati aparta egin duena Asier Alaba, jokalari oso vertikala, azkarra. Eta lehen falta izango dugu Alabesen alde, baloia arean jartzeko prest. Ugaitz Garoña, beso bat altxata, jokalari bakarra uzten du Alabesek atzean, 4 zenbakiarekin. Oian Bizente, baloia ator motz geratu da, Cristiananga kuxatu du baloia, Usoak ere pantailatik pasatzen ikusi ditugu. Usoak ere iesean, baina hemen partidaz gozatzen denok, baita Usoak. Eta nola ez pantailaren beste aldean zaudeten danok, este azken honetan gazten mailako errege kopaz gozatzen. Gogoratu final zortzirenak, errege kopako final zortzirenak dira hauek. Eta Gasteiztarrak eta Bilbotarrak final laurdenetarako bilete edo txartel horren bila. Momentu honez bi jokalari ikusten ditugu minartuta lurrean, talde bakoitzeko jokalari bat. Urruti xamarri ikusten da jakiteko ze jokalari diren. Eta lehen zatian komentatu baldin badugu Atletiken denboraldia 10ekoa bada, Alabesekoa ere ez dago gutxiagorako, oso denboraldi sendoa egiten ari baitira Gasteiztarrak. Arabarrak bigarren postuan daude unetan ligan, une honetan, eta 14 punturekin, Realarekin berdinduta, sailkapenean hain zuzen, sailkapenean gailur horretan, Atleti dago, gaurko bere aurkaria 10 puntura egia da. Distantzia ona dauka Atletikek, baina Alabes ere, hortzak erakusten ari da lehen zati honetan, errekopan aurrera egiteko, errekopan bizirik mantentzeko kontuz, Kobazulotik. Hor, Oian Bizente baloiara gidatuta ateratzen, baina tokitxarrean galdu du baloia, eta Ander Carmonak ere bai. Ander Carmonak barrenak eta egin du, baina motz geratu zaio orain Inigo Sainz de Lezinanari pasea Alabesen eraso saiakera, orain ere Traketx, baloi galera gehiegi, orain Cristianinga espaziora, Cristianinga jokalari azkarra da, baina ez hainbeste baloi horretara iristerik ez baldin badu izan, esan nahi du baloi hori txarra izan dela. Igo eta baloi horretara iristen saiatu arren, alboko sakea Ander Carmona, alboko sakea Arabarren alde. Garrizati asera honetan
momentuz jokaldi landu gutxi. Luze Alavese baloia, Jarik Prat. Nola ez, bere burura. Bigarren baloia ere bererentzat. Eskuina galean, buru altxatu eta erdirak eta jarri lezake. Ondo Ilias. Baloia Alavesentzat, alboko sake Alavesentzat. Alavesek bat bi hiru lau post 6 jokalari ditu. Area barruan baloia luze jartzeko. Iander Carmonaren gimnasioko lana ona izan den, baloia motz xamarreratu da, oraindik ere biceps horietan biceps horiek gehiago landu beharko ditu, sake horiek areta gehiago luzatzeko. Izama jendez lepo Euskal Derbia hemen ETB honen, jokoaren orantza aldatuz, ezkerrarekin moz gelditu da, ondo Argoitz Frances, ondo zeleratu da. Barrenak eta aurrean Xanti Garzabaldu, zein ongi Frances, orain Ruben Esparza iritsi azken unean. Barrenak eta hori mozeko, baina kornerra dukagu. Ruben Esparza bera kexuka, besoak altxata, baina epaile jaunak, ugalde jaunak kornerra dela adirazi du. Eta nola ez, geldikako jokaldi guztiak bezala Ugaitz Garoñak aterako du. Epailea bakeak agindu dezala esaten. Erdirak eta dator, lehen Zudoñera. Horrankarekin errematatu du Ruben Espartzak. Eta kanpora bialdu du berriz ere baloia. Orain beste galetik izango da kornerra. Orain Garoñaren ordez Alabak aterako du baloia. Ikusiko dugu azken korneraren lehen Zutoñera izan da. Bigarren hau erdirak eta Tasio Juanenak ez du arriskurik hartzerik nahi izan. Baloia ondo zetorren, intentzio handiarekin, gurpilaren eginda barrurantza baloi hori itxiz. Eta area txiki horretan Alaveseko jokalaririk egonez arren, Tasio berak baloia berriz ere kornerrera. Erdirak dator berriz ere Asier Alabak. Oraingo ere toki berdinera, oraingoan Tasio Gorenak Tasio Gorenak baloia eskularruerekin bildu du. Kontraerasoa jartzeko martxan, Iliasentzat, Iliasek ezkerrarekin luze baloia. Baina tan el Narbarte bakarri dago, laguntza onak Alavesek. Nola itzuli diren ziztu bizian defentsako lanera. Eta egia esan alde hortatik ezer gutxi lepora dakioke talde babazorroari. Defentsibo oso ona egiten ari dira. Denak bloke bezala oso tinko, oso irmo. Lerro artean espazio gutxi utziz. Egonkorrer esango nuke blokea. Zerrikitu gutxi utziz zelai erdi horretan. Atletikeko erasoak galetatik iristen ari dira. Eta hori lehenesten ari dira. Zelai erdian espazio gutxi ustea eta Atletik kanpotik joka dezan. Oraingoan Alabaren erdirak eta ezkerrarekin ere motz gelditu da. Oierkuebak gorpoarekin atzean utzi nahi zuen Muñoz Euskarria, oraingoan eta nastu eginda, Biobide, pasea ezkerra eskuina galera ez da hona izan. Eta plano honetan, gelu honetan ikus ditzazkegu ere, Lezamako instalakuntzak alboan duzue lehen taldeak entrenatzen duen zelaia. Baina gaur garrantzitsua hemen, gero etorriko da lehen taldea, iritsiko da Txapeldunen Liga, iritsiko da San Mameseko horroa, San Mameseko giroa, baina aurretik Lezama, aurretik Atletik eta Alavesen arteko Errege Kopako partida gazteen mailan. Nor daki, etorkizuneko Boian Sanzet, etorkizuneko Nico Williams, etorkizuneko Robert Navarro, etorkizuneko Bibian, agian hementxe daude. Eta zer esanik ez, Atletiken aztegiari ematen dioten garrantzia ikusita, jokalari hauek jada gertu dute senior taldetarako pausu hori, adin garrantzitsu esaten da. Azkenean futbol formakuntza konsidera liteken azken urtea da jokalari hauentzat. Eta gero pausu naturala, Baskoniara egitea.
gaur egun bigarren federazioan lehiatzen ari den taldea. Hortik, gero Bilbao Atletikera jauzi egiteko, eta nordaki gero lehen taldera iristeko, baina horren aurretik, fokua hemen jarri behar da formakuntza on batean, eta gaur erregeko partida honetako, partida berezi honetan Euskal Derbian, final zortzirenak, bi taldeek partida bikaina eskatzen, Atleti dator erasoan, erasoko jokoan, ezkerrekin erdirak eta Oyarzabalaren barruan, pase atzera, Oier Kuebaren jaurtik eta Mujikak ondo gelditu du, penalti puntu inguru horretatik lehen ukituan, indarri gabe izan da jaurtik eta hori, baina Atletiken lehen abisu serioa bigarren zati honetan, ezker regal honetatik iritsi da erasoa, baina Oier Kuebaren jaurtik eta indarri gabe, Mujikak aldendu du. Encinas Buen Esparzako aloi aurrera Horko goleatzailearekin jokatzeko Alari Lapurtarrarekin, Xanti Oyarzabalekin Bai, Buen Esparzako falta argia egin du Inartuta lurrera Vicente Vicente Eta partidu oso serioa egiten ari dena talde arabarra, esan bezala ligan goiko postuetan sartzeko borroka bete-betean azken 4 partidak irabazi ditu ligan eta kopan ere final 16enetan Kalabera talde andaluziarren aurka 2 huts irabazi zuten eta gaur hemen dira Lezaman maila aparta erakusten asteburuan ere huts eta 3 irabaztetik datoz Santutxuri eta defentsan lan bikaina eginez eta baita erason ere Garoña dator laguntza eske frantzesen korrikaldia berarentzat dijoa pasea hor barrurak egin nahi zuen baina Lizeaga tinko irmo baloi hori kanpora bialdu du baina alboko sakera ez dago kornerrik jokaldi oso ona defentsiboa Lizeagarena alboko sakea ia alboko sakea noraino iristen den dena dela bi taldetako elastikoetan ikus daitekeen bezala haizea dabil Lezaman eta horrek ere baldintza lezake kontuz jaurtik eta hilda geldituta baloi hori orain ere bigarren saiakera bueno zuzenean kanpora ia Lezamako bigarren zelaira bialdu du baloi hori Luken Beobidek nabari zaio atzeko defentsan lan jarduten duela erdiko atzelari gisa eta aldaratze ona baina jaurtik eta izan beharko litzatekena aldaratze bihurtu kontuz orain zulo handia Alavesen bizkarrean pasa ez da ona izan baina aldaratze saiakera hori ere Luken Beobide bidigun xamar espazioak horre Alavesen bizkarrera jarraitzen du oraingoan ondo bai, oraingoan erdiko atzelari bat bezala serio arrisku aldenduz Luken Beobide gogor alboko sake atzera Atleti berriz ere Lizeagarekin esen presio dator baina ondo Ruben Esparza barruti jokatzen du Oierkoaren orpo pase hori txarra izan da kontuz Jarik Perraten bilala bez kontraerasoan irtena izen pase bakar batean Atletikeko defensako amaran guzia hautsi nahian baina pase hori luzegi eta Tasio Juanenak arazori gabe bildu du berz ere Atletikek atzetik jokoa eraikitzeko ezkerregalean barrura pasea Inigo Sainz de Lezinanak burua altxa eta pasea sakonean jarri nahi zion kasu honetan Inkari berriz ere baloia galdu eta Oier Kueba gailendu liteke hor ziztu bizian area barruan sartu da aurrean dauka Beobide ondo Luken Beobide Oian Bizente zen Oian Bizenteren oinean eman du baloi horrek eta zuzenean kornerra, bigarren zatiko lehen kornerra Atletikentzat, Xanti Oyarzabale jarriko du kornerra orain Oier Kuebaren korrikaldia berriz ere behin da berriz Alaveseko atzelarien bizkarra hori erasotu nahian mugikortasun handia duen jokalaria da barrutik nola hegaletara mugitzeko gaitasuna daukan eta orain kornerra dator Atletikek lehen zudoien jarri du Alaves tinko hor
Garoñak kontraso irten ez zuen, baina Daniel Narbarteren laguntza ona da. Iliasentzat, Iliasek luze diagonala zuzenean area barrura kontu zuen Xanti Oyarzabal eror daiteke. Falta dierazi du Galdek. Ez daukandik oso orgi falta dirazteko nahikoa izan den jokaldi hura, zeren atzetik area barruran sartzeko prest zegoen Xanti Oyarzabal, baina goiko baloi horretan falta dirazi du eta baloi Alabesentzat. Zeinen ongi orain Alabes. Manol Zamora, bigarren zati honetan baloi gutxi ukitzen ari da ezkerregaleko aurrelaria, eta orain baloi luzea Cristian Ingaren bila iritsiko ote da, ez da iritsiko, beste korner bat. Bigarren zati honetan Alabes ausartasiago bat ikusten ari naiz, nolabait bloke horreketako lerroak oso altu kokatuz, eta nola ez, Mantaren jokoa beti da ez, aurreraka eginez gero, oinak babestu gabe gelitzen dira, kasu honetan Alabesen atzeko lerroko bizkarra, eta aldetik asko baliatzen ari da, oso ondo baliatzen ari da, bizkarrera sakonen jokatuz, jokalari azkarra dituzte, kornerra dator, lehen zutoinera, berriz ere, ondo Alabes korneraren defentsan, Carmona dator, Carmonaren korrikaldia, atletikeko jokalarien esfortzu defentsiboa ona da, orain zuzenean berriz ere, areatik, areara, iaia, eta Juanenak berriz ere, motzean, Inigo Sainz, Teleziñanak, barruraka jokatuz, Oian Encinas, zeinen desmarke ona, zeinen mugimendu ona Xanti Oyarzabalek, zeinen argi bilien oraingoan Oiar Mujika kontuz aldaratza txarra baita, Cristian Inga ez da gutxigatik iritsi, baina oraingoan Iliasek galdu toki txarrean baloia eta bere postutik kanpo dago Alabesen erasoaldia, erdiraketa etorritek, erdiraketa dator, area txikira, aldaratzea, jokoz kanpo zegoen bai, area txikian jarri dute baloia azpi-azpitik, kasu honetan Asier Alaba iritsi da eta dena aldez zuela, bere jaurtik eta saiakera hori patxala izan da, ez du behar bezala baloia jo, eta nahi gabe pase bat irten zaio Zamoranentzat, Imanol Zamoranentzat, baina hegaleko jokalari aurreratuta zegoen, aldaketa daukagunean Alabesen ere bai. Mateo Albarracin zelairatuko da, eta adi Mateo Albarracin izen honekin, zeren Alabeseko denboraldiko jokalari nabarmenduena da. Zalantzari gabe 11 gol sartu ditu, baina kontuz 10 gol, ez barkatu, 11 gol 10 partidetan, hortaz bataz beste gol bat sartzen dugu partiduro, ligako pitxitzen selkapenean bigarren postuan dago, eta gaurkoan arreta berezia merezi duen izena da, orain zelairatu berri den Alabeseko erdilari hau, 2007 urtean jaioa, ikusten dugu, Yarik Praten alboan jokatzen dela momentuz, Atletiken saiakera beste behin bizkarrera, Oier Mujika ausart eta ongi Ipurdia areatik atera, eta makina bat baloi aldentzen ari da hankarekin, Tasiorentzat baloia, eta esaten gemitzen Mateo Albarracin izatez Yarik Praten alboan jarri da, baina ez da aurrelari natural horietako bat, bigarren lerrotik heltzen den jokalari horietako bat dela, punta erdian aritzen dela, indarrandiko jokalaria, eta area barruan agertzeko sen handiarekin, bere golek bere zifrek ala erakusten baitute. 11 gol, 10 partidutan, eta izatez Real Madriden eta Getafen ezitako jokalaria da. Ondoren Majada ondara eman zuen jauzia, eta urten izan duen hazkunde fisiko horrekin bere jokoak beste dimentsio bat hartu duela esango nuke, eta Alabesek aukera ikusita, jokalariak hartzeko aukera ikusita, ekarri egin du, oraindik oso gaztea ja, baina apustu garrantzitsua eginez,
Aleti dator, Ruben Esparza gerrirak eta jarri dezake bigarren zutoinera, pasa egin da, Cristian Inga gertu da, Cristian Inga gaurrean du Karbona, zer egin gote du, barruranka egin, jaurtik eta kanpora, Cristianen, Ingaren jaurtik eta saiakera hori kanpora, ez da urruti joan ba, Iliasen laguntza zuen barnetik, baina Ander Carmonari barrurantza iskin egin dio, eta zein denbora gutxian jaurtitzeko moduan izan da, jaurtik eta ateratzeko moduan, Altuxa mariontzaio. Alabez orain azken jokaldietan egin ez bezala, motzean jokatuz, orain Luze Albarrezinen bila, Larik Pratentzat bigarren baloia, baloi hori kontrolatu nahian, ondo agertzen da horre atzetik, diru zorro ostudio Inigo Sainz dele zinanak, epailak ez du faltarik adirazi, Xanti Arzabal barrurak eginez, motzean jokatu du, orain Ruben Esparza, berriz ere Inigo Sainz dele zinana, zelaiaren toki guztietan agertuz, pasa sakonean Daniel Narbarteren erdirak eta bigarren zutoina Cristian Ingarentzat, jaurtik eta saiakerak, bote prontoan egina izan du Pumpala esterrean, baina ez du baloiarekin behar bezala konektatu, ondorain zeinen ongi azken momentuan lan defentsiboan, Oian Encinas, eraso jokaldi hori moztuz, Cristian Ingak, aukera hona izan du, erdirak eta etorri da barrutik kanpora, eta nola ez du ondo koordinatu, baloi horrek non egingote zuen botea, baina Aleti behin da berriz, Alabesen atzeko lerro hori erasotuz, lehen agian lehen zati honetan, pase konexio motzagoen bitartez, nolabait pixkanaka etxea eraikitzeko adreiluz joan dira, oraingo honetan prozesua erabat motzago egiten saiatzen ari dira, baloi duzen bitartez bizkarrera, prozesu motza egiten ari dena orain Alabez da, Mateo Albarracin jaurtitzeko moduan da, ondo oztopatu orain ere Atletikeko defentsiak baloi hori, Pablo Iturria, eta partida polita dago, bi taldeak ideiak harriak dituztela, 75. minutuan jada ordu beteta, Bilbotarrak aurretik oraintxe bertan final, Errekopako final laurdenetan egongo lirateke, iaz adibidez, Errekopako final laurdenetan erori ziren, iazko edizioan, Bartzelonaren aurka, eta baina, azkenean Errekopak ere hori ematen dizu, ohituta ez zauden aurkarien aurka lehiatzea, ligan, maila regionalagoa da, eta oraingo honetan, nazioartekoan lehiatzeko aukera da. Oiartzabal dator, barruraka, Oierkueba, gelditu abarta Oier Mujikak, jaurtik eta hori areaz kanpotik, baloia gurutzatzen saiatu da Oierkueba aurrelari oinatiarra, baina Oier Mujikak erantzun hona eman dio, baloia kornerera bialdiz, Unax Oiartzabal zenbat burua ustera egiten ari den Alabeseko atzelarien artean nola egaletik itxatxita ekiten dion jokaldiare, baina barrurantza egitean, mugimendu hori egitean, desorekak sortzen diren, markak finkatu gabe gelditzen diren, eta hor makina hau burua uste sortzen, kornerra dator, area barrura, aurretik eta buruarekin, kasunetan Pablo Martínez izan da burukada hori, bere buruan izan du bigarren gola egiteko aukera, baina ez du asmatu hiru zutoinen artean jaurtik eta hori, Ander Carbona hor baloiaren leian, kontuz Atleti datorrela, aukera argia zen ba, Alabez jada arriskua galtzen, ez dauka besterik, erasora, zeinen ongi orain pasea sakonean, kontuz erdirak eta iritsi ditek, ez da iritsi jadan ekatu xamar ere, ikusten dut Imanol Zamora pasea ona izan da sakonean, Atletikeko atzelari ez da iritsi, txartel hori erakutsi dionean Jarik Prat urrelariari, Atletikeko atzelaria kexuka ikusten dugu, ez dakit baloirik gabe zapaldu duen edo azken jokaldi honetan, azken kontraeraso honetan, bien arteko lehia izan den, baina Pablo Martínez momentuz lurrean da, bere
men eginda, badirudi, bueno, beso aurpegiera eramaten du, baina esango nuke partidan jarraitzeko moduan dagoela. Atzelaria horri Manol Zamorak bazeukan aukera, baloi hortara iritsiz gero erdirak aiartzeko, eta area barruan zegoen hain zuzen nola ez Yarik Prat aurrelaria zen. Azkenean, bueno, erdiraketarik ez da egon, ez dakit horre bien arteko leian keinu txusiren bat egingo zuen, ala ez, baina epaileak txartel hori adierazi dio, Xanti Oyarzabalen jokaldi aparta, oraingoan ez dago faltarik, baloia berreskuratu du Ander Carmonak eta luze jokatuko du kontuz Alabarekin, Alaba, egoitza Alaba, barruraino dijoa jaurtitzeko aukera izan da ere nahiago izan du pasea emate, agian eskuzabalegi jokatu du kasu honetan Asier Alabak, bizkarrera zeinen mugimendu ona egin duen Alabesek, eta, bueno, ia instintiboa, keinu pase instintiboa izan da, ustez Yarik Prat toki horretan egongo balitzu bezala, ez tala izan, eta azken munean Atletikek arrisko alden du aldaketa dugunean, esango nuke Oier Kueba, Atletikeko aurrelariak utziko duela zelaia, eta baita Daniel Narbartek ere, hau da, hanka freskoak zeleratuko ditu Adrian Esteve, bi aurrelariak, bueno, aurrelaria eta puntardia aldatuko baititu. Asier Torres izango da lehen zeleratua, eta baita Beñat Aranburu ere aurrelari, bueno, bi aurrelari berri, egia da Asier Torresek egalean joka dezakela, eta agian hori, bueno, barruko eremu hori Unas Oyarzabalen ardura izatera pasa daitekela. Ikusiko dugu nola berkolokatzen diren Atletikeko jokalariak. Bai, badirudi orain, bueno, Ander Torres, Asier Torres barkatu eskuine galean aritzeko zeleratu dela. Eta, bueno, Xanti Oyarzabalek egala utzi eta punta erdira pasako dela. Falta Atletiken alde. Eta margarren minutuan, 20 minutu eskas ditu Alabesek berdinketaren gola egiteko Iban Frankok zudentoko taldeak. Ja, Mateo Barrazin zeleratu du, aldeko izarra seguraski Alabesek fitxaketa, garaiz ikusi zuen fitxaketa, apustu garrantzitsu bat, eta emaitzak ematen ari da. Eta, bueno, kopako neurketa bat izan da, bueno, agertoki exigente bat, eta zelantzari gabe taldeak ere maila ona erakusteko aukera izango du. Mateo Albarrazinez gain ere, bueno, jokalari oso interesgarria ditu, ikusten ari gara Ugaitz Garoña, Yarik Prat bera, Sierra Alaba, Ander Muñoz, bueno, Zamora, bueno, eta Oier Mujika ere bai, atepean oso seguru ikusten ari gara momentuz. Zango nuke txapelketako izen propioetakoa dela, minutuko gol gutxien jaso dituen atezaina baita, 10 gol jaso ditu, kontuz 12 partidetan, zifra oso onak atezain batentzat. Eta, bueno, Alabes azken minutuetan jada partiduan sartu garen azken minutu hauetan. Penalti eske orain Ander Torres zeleratu berria Asier Torres, horre gudan ibili da Alejandro Ugaitz Garoña zen, ez dakit zein zen horre laguntzara iritsi den jokalaria, hori da Asier Alaba izan da. Eta, bueno, Asier Torres lehen minututik bere abiadura erakusten, ziztu bizian area barruan sartu da. Gero azken unean, bueno, balazta galga sakatu du. Eunetik kilometrotik utxera pasada, eta horrez dakit kontakturik izan den azpian edo ez. Ander Torresek penalti eskatzen zuen, argi eta garri utzi du Ugaldek bere keinuekin horrez dela ezertxo ere egon. Eta Alabesek bizirik jarraitzen du partidan, ritmo antuan jokatzen ari da, erronka polita, kopak ilusioa pizten baitu, bai Alabesen eta bai Atletiken. Esan
bezala beste aurkari batzuekin jokatzeko aukera ematen baitu ere estatu mailan. Eta horrek asko balio du biak ligan egoera honean. Azken minutuetan sartuta, asteazken honetan, ETB honen partidu handi hau dakazkizuegu. Eta bueno, kopa da, kopa beti da txapelketa berezi bat, aurreikuspen guztiak puska daitezken txapelketa bat, oraingo honetan falta egin du, bai falta argia egin du hor, eta azkar batean baloia ateratzen saiatu da, epaileak dio ezetz, sake errepikatu beharra dagoela. Ruben Esparza oraindik minartuta lurrean, Alaveseko jokalariak kexu. Katilian hor kolpea eraman du. Eta ia ba, orain txartela egoitz Asier Alabarentzat protesta egiteagatik. Mutzean aletik, zein ongi Xanti Oiartzabal lerro artean zein ongi mugitzen den. Baina Karbonak berreskuatu baloi hori Albarrazini atzean gelditu zaio, pasea barrurantza, laguntza ona berriz ere Torresek. Orain Aranburu aurrelaria zeleratu berri. Ondo, Inigo Sainz de Leziñagak bakar-bakarri guztiu Cristian Inga, azken lerroaren bila, kontrol luzea, abiaduran atzean utzi nahi du Alaveseko atzelaria, Inigo Sainz de Leziñagaren laguntza dauka, hau ere area barruan erdiraketa jarri du ezkerrarekin, ez da ongi ulertu Beñat Aranbururekin, erdiraketa oso luze izan da, zuzenean alboko sakea Alavesen alde. Pablo Iturriare zeleratu denetik, nuke Alavesek aletikik beste onkortasun bat ere baduela horre euskarri moduan, Oian Enzinasek zelera utzi du txartel horia zeleukalako, beste arrazoien artean seguraski. Eta horre, Xanti Oiartzabal zelerdian jarrita, nola ez, Inigo Sainz de Leziñanaren laguntzarekin, eta ondoren Pablo Iturriaren energiarekin, lehen zatian argi geratu da Alaveseko Ander Muñoz, Saez eta Garoña gaiendu direla, bigarren zati horretan ez da ala izaten ari. Alaves eta Aleti bi taldeak askoz ere luzeago jokatzen, askoz ere zuzenago, azken lerro horrei erasotu nahian. Eta garbi dago hemen akatsak gaur garesti ordainduko diela. Eta biak hori, akats hori behartu nahian, Alaves dator, Zamoraren erdiraketa, Jarik Praten bila, Jarik Pratek baloia hilda gelditu da area txikian, kanpora joan da baloia, bi taldeetako jokalariak penalti eske, Alaveseko bi jokalari, Jarik Prat eta baita Asier Alabak orain gutxi ikusi du txartela protestengatik, begira, argi eta garbi kexuka eskatzen nola heldu dioten kamisetatik, baina beste erdirak eta arriskutsu bat, eta Aleti bigun xamar area barru horretan baloia hilda utziz, beste aldaketa bat egin duenen Alavesek, Aitor Okinena sartuko da berdegunean, beste aurrelari bat, da, Alaves duen danarekin, Iban Franco duen danarekin, berdinketaren golaren bila. Otzen jokatuko du. Morrokinenaren lehen presioa. Luze Beñat Aranbururen bila, bi ikain bizkarrez, Xanti Oiartzabal, ezker peto-petoa, kanporaka baloia, Torres dator, Torresen barrenak eta Torres area txikian da, luze joan zaio azken kontrol hori, zeinen ongi Oier Mujik azken orduan porteriatzean utzi eta Torresi ies egin dion kontrol horren bila. Orain eromena Alavesen argitasunik gabe, falta argia egin du kasutan, alderantziz adirazi du, orain Alavesek agintaren batean baloia atera nahian. Kaosa nagusitzen ari da orain Lezaman, bi taldetako ordezkariak kexuka, beste txartel hori bat kasuntan Atletiken aulkira. Zango nukenik azken argoitz frantzesen
omenaldi horretan Argoitz Frances berak egin duela falta. Ba ez, Iñigo Sainz de Leziñanaren falta dirazi du, hortaz baloia Alavesentzat. Luze Alaves. Oian Vicente. Bigarren baloia Carmonentzat. Lerro artean hor Guda bigarren baloi horien Gudan. Cristian Inga orain. Cristian Inga ez, jada zeleratu berria den Manase Kiese. Kiesek atzera egingo du. Ba ez, berriz ere aurreraka bakarri dago, ez du laguntzarik aurkitzen. Orain bai, jokari patxada eman eta Iliasen laguntza du. Iliasek kontrola txarra egin du eta Alavesek hori baliatu nahi du. Atletikek atzean utzi dituen utxune guztiak. Baloia luze, zuzenean Tasio Juanenaren atezainaren tokiraino. Haizea dago Lezaman eta baloi luze horretan nabaritzen ari da. Baloiak ez duela ibilbide natural hori egiten. Orain berriz ere Atleti nahastu eginda. Bi taldeak oso nekatuta. Erabaki txarrasko, bai Alavesek eta bai Atletikek, eta seguraski, bueno, kaos egoera honek, ba, bi taldeetako baten bati honek egingo batioa, hori Alavesentzat izango da. Zamora iritsiko eta baloi horretara, ba iritsi da, hor pozor kornerra behartu nahi zuen, Albarrazin ez da iritsiko, Kiese berriz ere, Kieseren bigarren baloia, motzean jokatu, berriz ere Atletikek baloia galdu egin du zelerdi horretan, Jaurtik eta saiakera iritsi daiteke. Kanpora nondik iritsi den Jaurtik eta hori tokitatik egin du saiakera. Eta esango nuke Tasio Juanena era bagilegi, bueno, uste baino gertuago pasadela porteria horretatik. Jaurtik eta saiakera hori ugaitze Garoñaren Jaurtik eta hori 10 zenbakiaren jaurtik eta bera da geldikako jokaldiak bueno, jokoan jartzeaz arduratzen dela, eskuinanka oso fina du. Eta, bueno, Alaves berdinketaren golaren bila, Atletik nolala hori defendatzen, markailua defendatzen, Carbona dator. Carmonak aurrean du Kiese, erdiraketa ateratzeko moduan da, pozoindu eginda erdiraketa hori, zeinen ongi Tasio Juanena. Baloia kornerra bidaliz, Alaves estutzen ari da, Atleti sufritzen. Azken minutuetan gogotik bultza egiten ari da Alaves. 80. minutuan gaudenean, 10 minutu eta luzapena. Gutxi falta da partida amaitzeko. Baloia itxitxita, Tasio Juanena berriz ere bildu du baloi hori, bigarren baloi ikutzi gabe. Eta segiduan atera du baloia, Iñigo Sainz de Leziñanak motzean jokatuko du, Xanti Oyarzabalik kontrolak ies egin dio, eta hau albistea da. Xanti Oyarzabalik kontrolak ies egitea, albistea da gaur behintzat. Nako oin fina duen jokalari honek. Baina, bueno, kaos orokortu honek berari ere kalte egin dio, bera ere kutsatuta. Orain Iñigo Sainz de Leziñaga motzean jokatuz Ruben Espartzarekin, Ruben Espartza kanpoti jokatu nahia, baina bikain kasu honetan Frances aurrea hartzen baloiari eta Ugaitz Garoñarekin jokatuz, erdiraketa iriz daiteke, erdiraketa dator, baloia hildare barruan, falta dirazi du erasoan, kasu honetan zeleratu berria den Aitor Okinenarena, baina Alaves beste behin Ugaitz Garoñaren erdiraketekin min handia eginez, 3-4 jokalarirekin iristen da area inguru horretara, Jarik Pride, orain Aitor Okinena izan da, baina kontrako egaletik ere Zamora. Orain Atleti dator espazio handiarekin, min egin nahian, bigarren golaren bila, Xanti Oyarzabal jokalde partiduko izarra, Torres dator, Torres erio, orain ere. Ies egin dio kontrol horrek, ez dakit, haizeak, bueno, Alavesen zelaiaren ingurura egiten duen putz, baina ez da lehenengo aldia, Asier Torresi horrelako kontrol batek luze joaten zaiona. Eta, bueno, eremu horietara erraz iristen ari dela Atleti, baina azken erabakiari, 3 laurdenetan azken erabaki hori, momentuz nahiko txarra izaten ari da. Oraina berriz ere espazioak utzik Atleti, Alavesek hori baliatu nahi du, eraso dator Zamorak barrurantza egin, Jaurtirek eta ezkerrarekin, kanpora orain ere gertu izan du berdinketaren gol Alavesek. Birritan pentsatu gabe, Imanol Zamorak korrikaldi bikaina egin du, ziztu, azkar, eta gero kalitate handiarekin iskin egin du barrurantza bere ezkerra oinaren bila,
jaurtik eta area kanpotik gurpilaren eginez kanpora porteriatzean dauden, loreontzi horietara joan da zuzenean, orain Atletiken erantzuna dator, Xanti Oiartzabal, jokoz kanpo geliteke, bai, jokoz kanpo dago, Alabesentzat baloia, eta orain jokaldi inozo egin du Xanti Oiartzabalek txartel hori erakutsiko diote, behin joko hori, geldituta zegoenean, jokoz kanpogatik, baloia aurreratzeagatik, Alabes azken aukerak baliatu nahian, ustiatu nahian, daukan guztia zelaian berdegunen utzi hemen Lezaman. Atleti sufritzen, ez da bere partida distiratxuena izaten ari, baina momentuz markagailua alde. Kieseren presio saiakera, Mateo Albarracin, iztarrarekin, nola, zein ongi utzi duen atzean, Pablo Iturria, Joanen anetza baloia ezkerrez, baloia kanporantza, baina zelai erdian bakarrik, Ugaiz Garoña, Ugaiz baloia talde honen timoia, talde honen gidaria, erdiraketa dator, Lizeagak uixatu du baloia bere taldekidei esanez. Kanpora irten behar dugula, Atletiken presio saiakerak, ez dira oso argiak izaten ari, taldea oso atzean sartuta, Alabes luze, diagonalen bila, Carmonan entzat izango da baloi hori, hotzean jokatuko du, Zamoraren bila, Zamorak ere aurrean Ilias du, eta azken baloi hori azkena ukitzen bere izan da, alboko sakea atzere jokatuko du Alabesek, orain Euskal Lerretan nor, beti bezala Ugaiz Garoña, Oian Vicente baloia barruan sartuz, Kieseren presioa atur, baina berandu iritsi da, eta txartel horia ikusiko du orengoan, Iñigo Sainz de Lezinanak. Atletik orain txartel hori pilatzen, berandu iritsi da jokaldi horretara, zango trabatu egin du Ugaiz Garoña bera, eta falta arriskutsua Alabesen alde. Oso vertikala izan liteke, baina orain arte egindakoarekin jarraituz, edo orain arte jarraitutako estrategiari so eginez, seguraski baloia hor lapikoan sartuko dute area inguru horretan. Hor beti egon liteke bigarren baloien bat, atezainenaren akatzen bat, penalti bat, bultzakadaren bat. Ia zer gertatzen den ba, Euskal Derbia ETV honen, tentsioa, partida handia, parekietasuna, baloia, area barrura, Atletiken areara, ongi orain Atleti defentsan. Bigarren baloian, Laren bila hor, kontuz egoera zailean baitago, kasu honetan Zamorak ez du etxi, azkenean baloiak Atletikek berreskuratu arren, aldaratze horrek Zamoraren bizkarrean ukitu du eta alboko esakea, Ruben Espartzarentzat Atletikentzat. Este aldaketa bat izango dugunean, ia kamerak berak ere laguntzen digun, jakiteko nork uzten duen zelaia, eta nor den berdegunera sartzen den urrengo jokalaria, Alabeseko jokalaria, denbora gehiegi hartzen omen dabil Kexuka. Denbora galera horien gatik Kexu dira Alabeseko jokalariak. Baloia berriz ere jokoan da. Ugaiz Garoña baloia galdu du, tunalera egin du hor Torresek, Ander Torresek, Aramburu baloia babestu nahian, hor Xanti Oiartzabal agertu da, baina Arambururi falta egin diote aurrez, baloia ongi babestu du Bizkarrez, lepotik heldu die, aurrelaria lurrera, falta Atletiken alde, luze jokatuko dute, orengoan bai, orengoan ere Torresi berriz ere, zuzenean joan zaio baloia kanporan ikuste haizearen poderioz dela, haizeak hor, haize ufadak daude, Atletiken alde, baina noski, haizea alde edukitzek askotan hori ekartzen du. Baloi solte horiek luze joatea eta oraingo honetan ere zuzenean kanpora Atletikentzat, Alabesentzat barkatu, baloia luze Vicentek, Erik Praten bizkarrera, Ruben Espartzak esan du, ez du duela arazorik nahi. Zuzenean kanpora baloia, azken minutuak Lezaman, bitaldeak asko dute jokoan eta oraingoan bai, aurretik ikusi, Nash Goiogana, prest zegoela zelere irtetzeko, eta Xanti Oiartzabal goleatzaia, Lapurdiko jokalaria,
Baionan jaiotako jokalariak berdegune itziko du, seguraski Atletiken jokalari nabarmenduena kasu honetan, eta bere ordez, Unax Goiogana Durangarra zeleratuko da, posizio bertsuan jokatzen du, erderak eta area barruan, kontuz, jaurtik eta saiakera, kanpora gutxigatik hor buelta erdian Aitor Okinena izan da jaurtiketa egin duen jokalaria, lehen zutoina bilatzen zuen jaurtiketa indartsu batekin, punpalasterrean hartu du baloia, jaurtiketa gutxigatik kanpora guantzaio, baina Alavesek atera jaurtiketa gutxi egin ditu, baina area inguru horretan alako jaurtiketa desente mordoska bat sortu ditu. Momentuz atea hutsean mantentzen jarraitzen du Atletik, baina Alavesen abisuak geroz eta serioagoak dira. Atletiken erantzuna dator kontraerasoan pasea bigarren zutoinera, ez da inorri iritsi, Oier Mujika asti baloi hori harrapatzeko. Motzean jokatuko du berriz ere Alaves, bere negarren saiakeraren bila, nola ez, Oian Bizentek luze azken lerrorren bila baloia. Zamorak jauzi egin du, baina ondo beste ben Pablo Martínez defentsa lan horretan, hortzak erakutsiz. Alaves, berdinketa emango lioken golaren bila, final 8 hauetan, Lezaman. Atletikek kontraeraso irten nahian, Kieseren kontrola orain ere txarra da eta kanpora zuzenean. Alboko sakea Alavesen entzat izango da, goize aizetxua Lezaman eguzki irten da, baina hotz oraindik. Baina sale mordoska bat gerturatu dira, partida hontaz gozatzeko. Ugaiz Garoñak luze berriz ere Alaveseko suzirien bila, alboko sakea berriz ere Alavesen alde. Raúl Pérez ikusten genuen jada eskuine gal horretan kokatuta. Gaur ere, ordezko jokalari gisa hasi du partida, baina Alaves dituen aurrelari guztiekin berdinketaren gologeri egin nahian, Carmonaren alboko sakea, hor kaosaren bila, inok ez du baloi hori aldentzen, errebotea, azkenean Alaveseko jokalariak berak bota du baloia kanpora. Baina pentsa bat 2, 3, 4, 5, 6, 7 jokalari, Atletikeko area barruan alboko sake guztiei probetxu atera nahian Alaves. Area hori, area barruan jokalari mordoska bat sartuz. Eta olain Atletikek ateko sakea luze aterako du. Horen bila, Aranbururen bila, hor Unax Goiogana eta Peña eta Aranburu orain Atletikeko aurrelari gisa, albo batean Manasek Esie eta bestean Asier Torres. Ranka freskoak bilatu nahi izan ditu Adrian Estebek, baina protagonismo gutxi izaten ari dira bigarren zati honetan. Bilbotarren aurrelariak pasea hain zuzen Asier Torres entzat, eskuine galera, jokalari azkarra da, baina baita frantzes ere, Unax Goioganak jaurtitzeko aukera du, zer egingo du, bai jaurti azken unean jaurti du, baina baloi horrek ez du atea bilatu, kanpora joan da zuzenean, ateko sake Alavesentzat, azkar atera du Oier Mujikak, berriz ere Oian Bizente, Atletik, Alavesen erasoa eraiki nahian, Alavesen erasoaren, lehen adreilua jarri nahian, ikusten dugu Alaveseko jokalari denak hor azken lerro horretan baloi luze baten bila, Carmona jarriko du baloi luze hori, motz gelditu da, bigarren baloia, Alaves oraintxe bertan oso luze duten jokalari guztiak area barruan, erdirak eta irisliteke, erdirak eta saiakera azkenean pozoindu eginda, eta Tasio Joanenak gogotik saiatu behar izan da baloi hori kanpora botatzeko, erdirak eta saiakera bat izan dela esango nuke, bestela denok ustekaren harrapatu gaitu azkenean jaurtiketa bat irten zaiolen zuten oinetan, eta Tasio Joanena aztibili da, inok espero ez zuenean jaurtiketa hori kanpora bidaltzeko. Alavesen beste arrisku jokaldi bat, 81. minutuan gaudela, jada denbora beteta ikusiko dugu luzapena zenbaterainokoa den. Hor guda Alavesen eta Atletikeko jokalarien artean azken jokaldiak izan litezke hauetxek.
Erdirak eta lehen zutoinera ginen akorraztu, baina beste korner bat Babazorroen alde. Oraindik hau ez da amaitu, Alabesak hortzak erakutsiz, letagin zorrotz horiek finduz, zorroztuz. Azken golaukera baten bila, jokalari denak hor, area barruan. Erdirak eta dator, Alabesa motz gelditu da, hor baloia hilda gelditu da, zutoinera! Azken orduko jaurtik eta zutoinera joan da, baloia hilda gelditu da, eta botekin harrapatutako jaurtik eta hori zutoina jodu, Lezamako porteriako zutoina dardarka utzi du, Tasio Juanenak hor etzeukan ezertxo egiterik, baina beste korner bat izango du Alabesek, zutik hil nahi du, igerian jarraitzen du, ia itxasertzean ez ote den hiltzen azken saiakerak, azken kornerrak, hau ere motz-motzean, hau ere korner patxala izan da kasu honetan, zuzenean kanpora, baina zer olako aukera izan duen Alabesek berdinketaren gola egiteko. Jada denbora beteta daukagunean hemen Lezamako instalakutzetan, Atletikek oso gertu ikusten du final laurdenetako sari hori. Luze jokatu du Atletikek, orain Vicente nagusitu da buruz, jokoa irekitu du Imanol Zamoraren bila. Imanol Zamora ez haute da nekatzen, badirudi ezetz, baina ez da Ilias ere ondo moztu du orain eraso ekalde hori Atletiken kontraeraso saiakera. Unai Goioganak luze jokatuko du orain honetan, nastu eginda, hemen zeukan Ander Torres eskuino honetan bakarrik. Bere paseak Kieserentzat ez da hona izan. Eta orain bai, azken jokaldia izan liteke Alabesek, daukan denarekin, jokalari denak baloiaren aurretik, luze jokatu nahian, horre zele erdian, erabat babesgai utzita, Maierera iritsi garenean, Asierru galdek dio, jada denbora bete dela, bi taldeetako jokalariak animoak emanez bata besteari, baina nola ez, Atletikeko jokalarien artean postasun keinuak azkenean lortu baitutelako. Final laurdenetan egongo dira Adrian Esteberen mutilak, Adrian Estebek zuzendutako taldea sufrituta, baina azkenean bat eta huts gailendu zaio Atletik Alabesi lehen zatian Xanti Oyartzabalek egindako gol bati esker, 10. minutuan egindako gol bati esker. Alabes saiatu da, aukerak sortu ditu, baina betikoa areetan kontrolatzea.